Zuretzat ere galdera potxolo-potxoloa. Zer da dantza? Dantza, nire bizitza. Betidan ekin dut dantza eta egunero itete bai, así que... Eta zergatik edo zertarako egiten duzu dantza? Orain ja lan bezala, nire lana da azkenean, eta ere bai, azken finean jendia ezer transmititzeko. Ni espresatzeko eta jendia zerbait transmititzeko. Aizu, eta behar bada jende askok ikusten zaituenean, ezagutzen zaitu, ze goazeneko dantzarietako batzara, besteak beste, gaztetxoek eta ezagutzen zaituzte? Bai, gaur bertan, udaleko batian nago goizetan, klasiak ematen ume txikiei, eta gaur bertan esan diezu, goazeneko gazea dani. Bai, oen dela urte, 2 urte, 3 urte atean itzan, baina oen dir, bai. Eta zuri zer eman dizute, egon zinen bagoa zen, goazenen, egon zinen zer eman dizute saio horiek? Bizibilidade pila bat, azkenean jendeak ikusi indit, beste lan batzuk zaizkit, umiak ezagutzea, orduan nire klaseta ume txiki gehi etortzea, eta azkenean profesionalizatzeko aukera oso ona da. Eta bai ikastia nola funtzionatzen duen programa batek barrutik, ondo etortzen da. Irakaslea ere bazara orduan? Bai. Eta non irakasten duzu, nola irakasten duzu? Egon nahi zoain arte Bambu Dance dantza eskolan Donostin, Amaran, eta ja irailean Madridan joa, así que hemen txe guztaiet. Ja, bueno. Ala eta guztiz zuk dantza urbanoa egiten duzu, eta zuk diozu dantza urbanoa ez dagoela agian beste dantza batzuk bezain ongi baloratuta. Hasiera batian ez, oain pizkanak gehiago da importantzia ematen, baina beti da nire onda pizkat apartauta. Ez zaio horren beste bizibilidade eman, ze beti nola kaleti datorren zerbait dan, igual ez zaio importantzia horren beste eman. Baina pizkanaka da moitzen pizkanak. Eta zuek, Josun eta Jon, areto dantzarekin zein presio daukazu, Jendeak areto dantza ikasi nahi du, joaten da, baloratzen du. Hemendik kanpo bai. Askoz gehiago. Hemendik... Helduak hemen. Bai. Oso helduak, baina gazteak kostatzen zaie. Beraz hor gazteekin badago borrokatxo bat, ez? Bai. Eta neskak, bueno, baina mutilak kostatzen zaie pie bat. Beruz eta gehiago bai. Animatu behar dira. Klase bat probatzea animatzen zaie. Eten dietat, probatu. Bat probatu eta ikusi. Daude gauzatzuk, beraz, aldatzen ez direnak, ez? Neskak gehiago dira joaten direnak. Bai. Gaur urbanoarekin gaude talkan. Normalean, mutil gehiago daude urbanoan. Humberkoet probatzea. Humberkoet probatzea, bai. Julen, zu dantza urbanoan aritzara, 2019an sari potolo bat irabazi zenuten. Bai. Ze sari irabazi zenuten? Klasifikatu ginean Espainia mailako kompetizio batian bigarrenak, eta horren aukera emate zigun Espainia representatzeko mundialian, Los Angelesen. Los Angelesen? Bai. Baina, zer gertatu zen? Koronavirus eritsi izan, da... Ara. Hemen txegatu ginen. Final horrek edo txapleketa horrek izan behar zuen, pasaden udan izan behar zuen? 2008ko udaran, hoi da, lehen urteko udaran. Eta ez da egingo, atzeratu bai? Eman zirguen aukera, urrengo ediziora joateko, baina gauzar dagoen bezala esan dugu ezetz eta jazta. Ilusio horrekin nauko horrea eta jazta. Jun horrean, oporretan. Hori da. Bueno, Los Angelesera agienez, Madrilera bai, joan behar duzu orain, formatzen jarraitu nahi duzu. Bai. Zertan formatu nahi duzu? Estilo hori nahi ditut probatu, azkenean hemen pizkan limitauta dago, eta gehiago nahi ditut probatu takoietan dantzain, akrobasiak ebe nahi ditut ikasi egiten, eta Madrilen aukera gehiago dago denetik ikasteko. Eta denetik probatzen nahi jun, pizkat. Julen, zer dantzatuko diguzu gaur? Gaur ingoet mezkla bat locking da walkingeko estiluak, dantzorbanuan barruan dagoela, eta pizkat soul da hortik jungunez. Zoragarri. Bueno, ikusiko dugu zer den hori, nahi duzunean, hartu gure holtza txikia, eta hortza daukazu dantza egiteko zure espazioa. Zenbat gauzari garen gaur ikasten, Bai. Maialen? Zuek urbano noiz baita egin duzue? Nik ez. Ez? Bueno, agian hori ere probatu ezakezut, ez zuek ere? Dugu aldeatu. Julenek esan du areto dantza ikasiko duela, zuek ere urbanoa hor mix bat egitea. Mix bat egin daiteke. Tira ba, adi orain Julen Mateo ikusiko dugu dantzan.